Euskadi Irratian, Faktoria. Eta Faktorian gaur gonbidatu Mertxe Aizpuru EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea Aizpuru Andrea, egunon ongi etorri. Eskerrik asko egunon. Nolako biharamuna utzi dizu maiatzaren batak, nola ospatu aldarrikatu zenuen atzokoa? Bueno, egon ginean, Donostian, betiko moduko maiatzaren bata, azken urteotako maiatzaren batak danak izaten dira nahiko antzekoak. Egia da, aurtengo maiatzaren batean sindikatuak egin duten aldarrikapena gutxienez nola baiteko adostasun bat bada egon dela mezuetan, soldata propioarena, gutxienezko soldatarena, eta hori eskertzekoa da, eta nik uste bidea hori dela, azken urteotan gertatzen ari den bezala, jendeak komentatzen zuen, zergatikan ez jun danak batera, zaila dago, baina nik uste berriro ere iparraldeak, Ipar Euskal Herriak, esan nahi dut, erakusten digula bidea zein den, eta han horrelako planteamentu bateratu batera mandela, eta sindikatu guztiak joan direla batera, maiatzaren bata langileen eguna dela adieraziz, eta ez hainbeste sindikatuen eguna, ez. Beraz, zu aldekoago zinateke, sindikatuek izan ditzaketen desberdintasun estrategikoak alde batera utzi, eta aldarrikapen ozenago bat egitearen izenean, minimoetakoa bada ere, batera joatearen aldekoago zinateke? Bai, nik uste gauza batzu badaudela eta gutxienez bertako sindikatuak, hau da Euskal Herria nazio badela defendatzen duten sindikatuek, holako esfortzu bat egin beharko lutekeela, eta jendartean eta jendaurrean adierazi zein diren hemen behar ditugun gauzak langileekiko. Eta uste hori posible dela eta ona litzatekela. Inpresio daukagu ala ere, aldarriak entzuten direla, manifestazioak ez direla, garai batean bezain jendetsuak. Ez dutela sindikatuek lehengo gantxorik. Batzatoz? Bueno, gizarte aldatu eginda. Ez dut uste bakarrikan sindikatuei dagozkionik, eta ez dut uste hau eremu horretan bakarrikan zehaztu daitekenik. Gizarte aldatu da, konpromiso mailak ere egia da gutxiago dela, eta egia da ere beste kontu bat askotan ahaztu egiten zaiguna, eta da gazte gutxiago daudela. Orain dela urte batzuk gazte gehiago zeuden, aur gehiago zeuden, eta piramide hori, populazioaren piramide horren aldaketa ere gauza horietan ere ikusten da gazte gutxiago dago. Beraz, ez dakit gutxiago, jende gutxiago agian bai, baina uste nahiko normala dela ere alde horretatik. Aldarrietako bat izan zen dagoeneko zuk aipatu duzun hori, gutxieneko lanbide arteko gutxieneko soldata hemen ezartzeko aldarri hori, eta bestea izan zen lanaldia murriztearena, 40 orduko lanaldia indarrean dagoen azkenengo maiatzaren bata izan daiteke atzokoa, datorren astean delako berez ministro kontseilua murrizketa hori onartzeko, 37 ordu terdira. Ez dagoena argi da gero hori, kongresuan aurrera ateratzeko adinako babesik egongo den, ze aurre ikuspen daukazuzuk? Nik uste baietz, aterako dela. Eta, neurri bada, nahiko logikoa, eta uste implantatu behar den zerbait dela, egia da Euskal Herrian eragin handirik ere ez duela izango, ze hemen eremu askotan ja hori aurrera eramaten den zerbait da, ez? Baina uste eskubidei begira denok defendatu behar dugun zerbait dela. Eta nik konfiantza daukate aterako dela, bai. Atzoko aldarrikapen horietan baita ere, militarismoaren kontrako, defentsa gastuaren areagotzearen kontrako oihu ozenak ere entzun dira. Espainiako gobernutik Sánchezek argi esan du defentsa gastua handitu egingo duela. Zuet diozue ez zaudetela ados, baina zenbaterainoko presioa egiteko prest zaudete hori eragozteko? Garbi dagoena da Sánchezek momentu honetan ez duela kongresutik pasako, neurri hori ikusten duelako ez duela aterako, eta guk horrela oso garbia dira zegenion, ez? Eta gu bezala beste alderdi batzuek ere. Orduan, kongresutik ez du pasako, jakin badakielako, ez duela aterako, eta ez duela babes hori lortuko, ez? Orduan, horraino, guk uste dugu, beste modu batedako planteamentuak egin behar dela, armamentuan sartzen den dirutza guztia
berriro gerra hotsak eta gerraren nolabaiteko legitimidadea babesteko besterik ez duela balio izango, eta uste dugu diplomazia dela bidea, elkarrizketa dela bidea, eta hortikan jo beharko lutekela. Ez du kongresutik pasarko, baina zue diozu ez zaudetela bat. Sánchezi beste gauzetan ematen diozuen babesean igarriko da hori, gai honi dagokionean presioa egiteko baliatuko duzu zuen babesa? Ez daukagu koiturarik eta uste dugu ez dela sanua, nolabait esateko, gauzak horrela nahastea, hau da, konpartimentu batzuk ez dute beste batzuekin zer ikustekorik, ez? Eta dana nahasten denean ez dakigu zertaz ari garen, ez? Orduan gauza horietan gu oso garbia gara. Gure babesa ematen diegu lege batei, neurri batzu di, segun eta ze edukina duten neurri horiek, ez? Eta horren arabera juzgatzen ditugu eta horren arabera hartzen ditugu erabakiak. Dio Sánchezek bideratuko dituela 10.000 milioi aurten gastu sozialean eraginik izan gabe. Posible da hori? Ikusi beharko dugu. Nahiko zaila iruditzen zaiz dirutza da. Diru handia da, ez? Baina, bueno, berak behin eta berriro publikoki, pribatuan ere gure bileretan ere horrela adierazi du, ikusiko dugu, ez? Nola egiten den egia da. Horrelako dirutzak mugitzen direnean beti daudela nolabaiteko ihesbideak edo gauzak beste modu batetara azaltzeko. Ikusi beharko dugu. Nei zaila iruditzen zait, beste herrialdetan oso garbiak izan dira, eta esan dute gasto sozialari eragina izango dutela. Hemen ezetz esaten du Sánchezek, ikusiko dugu behintzat alerta egongo gara. Hau horrela gertatu ez dedin, eta gure eskutan dagoen neurri horretan ez da egingo. Aste hau baldintzatu duen beste gertakaria itzalaldia izan da, jende askoren egunerokoa baldintzatu duena. Itxaropentsu zara, uste duzu jakingo dela benetan zer gertatu den? Uste dut baietz. Gaur egun zientziak baditu hainbat tresna jakiteko ze gertatu den, ez egia da, eta aditu guztiek, benetazko adituek esaten dutena, dela denbora asko beharko dela, 6 hilabete, 7-8 hilabete, benetan ze gertatu den jakiteko, ez? Egia da gaur egun eta itzalaldiaren ondoren denok bihurtu garela adituak, naiz eta ez zer gutxi jakin, ez? Horri buruzta edo zeinek ematen dituela iritziak zenbait momentutan gehiago direnak horrelako iritzi publikoa edo mugiarazteko, edo nuklearraren alde, edo energia berriztagarrien aurkako planteamentuak edo mesfidantzak sortu arazteko, hori horrela gertatzen ari da. Baina egia da, oraindikan ez dagoela jakiterik ze gertatu den, beraz egiten diren aurre iritzi guztiak edo iritzi guztiak nahiko tentu zartu beharko genituzkela, ez. Aste honetan izan duzue gobernuarekin hartu emanik gai hau dela eta gobernuak talde parlamentario gisa informaziorik eman dizue? Bai, eta nahiko ondo, ia egunero eduki dugu informazioa zuzena, bolainoz ibili da errondak egiten, beste gai batzuk ziela eta baita ere ekonomia ministroarekin atzo beste bilera bideokonferentzia bat eduki genuen, beste gai batzuk zirela tarteko, baina eta honetaz ere hitz egin genuen, ez? Bai, informazio zuzena eta kadentzia onarekin eman digute. Eta iruditzen zaizu, krisia egoki kudeatu duela gobernuak? Nik ikusita, uste dut, baietz, ez dakite, hainbeste krisiei aurre egitea tokatzen ari zaio, arrakasta lortzen ari dela, eta badakiela nola erantzun, eta uste dut honetan ere, ondo egin dula, eta bueno, batez ere emaitzak ikusi behar dira, ez dakitzen bat ordu pasa ziren, 12 bat ordu edo horrela, berriro argindarra guztia bueltatu arazteko, nik usteet hori denek esaten dutela nolabaiteko notizi ona dela, eta inork espero ez zuena, ez hain azkar bueltatu izatea beste herrialde batzutan, Texasen oain dela pare bat urte horrelako itzalaldi bat egon zen, zerotik hasi zena, eta berreskuratzea bi asteko denboraldia behar izan zuten dana berreskuratzeko.
hortan usteet inork ez duela esaten kontrakorik, eta usteet zerbait garbi balin badago gaur egunda, hori ondo kudeatu dela egia da, hilako persona batzuk egon diala, eta gure elkartasun osoa adierazi behar dugula, eta kontutan eduki behar dugula, uste dut, egia da berriro gertatu daiteken zerbait dela, behin gertatu delako, egia da ere, gaia hain komplejua dela, gutxi gertatzen dela eta gutxitan gertatu dela, ez? Orduan, hainbat gauza daude buruan edo, ez dakit, irakasbide bezala hartu beharko genituzkenak hemendikan, gertatu den honengatikan, baina bueno, eta gero beste gauza bat, bizitzaren arlo guztiak baldintzatzen digula, ez, argindarrak, eta zein zaurgarriak garen ere, ez, adierazi duela, ez, eta ez zaigula astu behar, ez. Hain zuzen horrexegatik, energiarena da hain sektore estrategikoa. Ereduak iruditzen zaizu, behar duela birplanteamentu bat, behar duela aldaketarik? Seguru baietz. Seguru baietz, eta nik uste lehen irakasgaia dela, publikotasunaren beharra. Sektore estrategiko bat da, lehentasunezkoa, eta horregatik nik uste estatuen eta erakunde publikoen eskuetan egon beharko luketekela, ez? Ez dakigu zergatik gertatu den, nik uste baietzlen esan dudan bezala jakingo dugula, hemendik hilabete batzutara, atzo Europatik martxan jarri zen ikerketa sare bat, entxo sarea, independientea da, Europako sareak mugitzen dituenak, eta bueno, behintzat nahiko prestigio ona duen sare bada, jakingo dugu, hemendik 6 hilabetetara edo lehendabiziko emaitzak izango ditugu, eta bueno, bide hori ondo dagoela uste dut, eta hori dela ez egin beharrekoa, eta ardurak eskatu, eta ikusi ze gertatu den, eta behin ikusita, ardura horiek martxan jarri, eta horren ondorioz erabakitzen balima da zerbaiten beharra dagoela, aldatu beharra dagoela, aldatu beharko da, ez? Eta aldatu beharko da dana, gero eta energia berriztagarri gehiago beharko ditugu, elektrifikatu behar da, bai automozioa hainbat industriak ere elektrifikatu behar dira, ala beharrez, eta seguraski horrelako resorte bermea ematen duten resorteak beharrezkoak izango dira, honek erakutsi digun bezala, ez? Orduan, aldatu beharko da, aldatu beharreko guztia, behin jakiten danean zergatikan gertatu dena. Aipatu duzu, energia berriztagarriek gero eta pixu gehiago izango dutela, baina askok baliatu dute hau baita ere, lehen arestian aipatu duzun bezala, energia nuklearraren eztabaida lehen lerrora ekartzeko. Espainiar estatua nahiko gainditutako eztabaida izan da hori orain arte, baina ikusten ari gara beste herrialde batzutan, eta Europako batzordetik bertatik ere, ari dela energia nuklearraren garrantzia azpimarratzen. Gaur bertan, estatu mailako egunkari ekonomiko batean egin dioten elkarrizketan, UOP Joextra, klima eta zero emisio komisarioak dio, energia nuklearra irtenbidearen zati bat izango dela, Europar Batasuneko hornidura garbia izan dadin. Iruditzen zaizu, gainditu zegoen eztabaida bat berriz ere lehen lerrora ekarriko dela, eta energia nuklearraren birplanteamentu bat emango dela Espainiar estatuan? Bueno, presio handiak daude, eta momentu hau nik uste eta aprobetxatzen ari direla, presioiek areagotzeko eta horrelako mezuak bidaltzeko. Zerbait garbi geratu bada hemen ere, oraingo itzalaldi honekin izan da energia nuklearrek ez direla izan soluzioaren partea, ze energia berreskuratzeko momentu horretatik, zero momentu horretatik aurrea bizi izan dugun horretan, energia nuklearrek ez dute lagundu ezertan, ez dute ezer egin, aldiz energia berriztagarriak bai, eta horrei esker hain azkar errekuperatu da dana, ez. Ez zait iruditzen energia nuklearra ez da etorkizuna, baina egia da momentu honetan presioak hortik etorriko diela eta zalantzan jarriko dutela energia berriztagarrien nolabaiteko balorea eta bueno, bai energia nuklearraren balioa gora ipatuz horrelako mezua jasoko ditugula. Nik itzalaldia Hondarribiko aireportuan nengoela bizi izan dunun, eta kuriosoa izan zen, baina han ginela, jende asko ginen,
Madrilea eta uste Teneriferazi joan beste hegazkin bat zeudela, momentu hartan 2 hegazkin, eta gertatu zanean, ikusten genuen, bazegoen generadorea martxan, eta telebistako berriak ikusten genitun, azpitituloekin eta horrela zeuden, eta ikusten nahi ginen ze gertatzen ari zen, ez? Eta atzean nitun persona batzuk, 2 gizonezko ziren, komentatzen aizian, beraien artean, hau oso ondo datorkigu, nuklearraren onurak eta mantentzeko momentu ona da. Hori entzun unik. Eta momentu hartan esan atze datorrena izugarria izango da, ez? Bueno, nik uste zorionez informazioa nahiko ona dagoela eta nuklearraren eztabaida hori egia da hemen tradizio edo jendeak hemen kontra agertu gara urtetan zehar energia nuklearraren aurka, ez talako segurua eta gaur egun nik uste dut ere datu zientifikoak esaten dutena dela, ez dela soluzioa, ez? Beraz, ez da soluzioa eta nik uste dut, izango dela agortuko den eztabaida faltsu hoietako bat. Gobernuak epe laburrean hartu beharko duen beste erabaki bat izango da, BBVak Sabadell banketxea erosteko egintako eskaintzaren ingurukoa, kontra hitz egin izan du orain arte gobernuak, baina atzo, esate baterako Maria Jesus Montero ogasun ministro eta presidente ordea, aritu zen lausoago, esanez aztertu egin beharko dela, txosten guztiek ikusi arte ezingo dutela behin betiko jarrera finkatu. Lehiaren batzordeak oniritzia eman izanak gobernuari zaildu egin dio orain erosketa oztopatzea? Agian bai, nik uste Maria Jesus Monterok egin zuena izan zela zuhurtzia hundiarekin hitz egin. Ez dakit hori zegokion edo ez dakit, baina nik zuhurtzia aipatuko nuke. Egia da, ez duela onura hundirik ekartzen, horrelako fusioa hundiak, gainera, kapitalaren mesedetarako joaten dira eta ez jendartearen mesedetarako normalean, eta horrela atera da, sindikatuek kontra atera dira, konsumitzaileek ere bai, kontutan eduki behar den iritziak dira, eta horrelako abantailarik jende xumearentzat ez du izaten horrelako fusioa handiak ez. Azken ordu hauetan ikusten ari gara gai honetan ere, PSOEn eta Sumarren artean mezuen intensitatea eta kontundentzia desberdina dela. Iruditzen zaizu izan daitekeela hau bien arteko desadostasuna agerian utzi dezaken beste auzi horietako bat? Bueno, desadostasunak beti daude, hau da alderdi desberdinak dira, eta planteamendu desberdina dituzte, Sumar eta PSOEren artean, koalizio gobernua da. Beste herrialdetan ere horrelakoak badaude, eta ez dakit, odolaino ez da iristen errekara, ez detuzte hemen ere hori gertatuko denik egia da. Bueno, planteamendu desberdinak izaterakoan, frikzioak eta desadostasunak agerian jartzen direla. Bueno, konpontzen dira batzutan, konpondu dira orain arte, eta ez zait iruditzen ez dakit salba ezinezko zerbait izango dela. Dena den, somatzen duguna da, Sánchezen investidura babestu zuen bloke horretan, azken aldian Podemos dela gobernuaren gandik gehien aldendu den alderdia. Zuek eskatu izan diezu ezkerreko alderdia arduraz jokatzeko, gobernu hau erortzen utziz gero eskuinaren gobernu batekin gauzako okerrago liratekeelako. Iruditzen zaizu Podemosek hartu duela erabakia gobernu hau erortzen uztekoa eta hauteskundeetara gerturatzekoa? Ez dakit, agian bere estrategia hortik joango litzateken, ez da hori beraiek adierazten dutena, baina, egia da gauzak nahiko komplikatuta daudela, ez, zenbait momentutan, ez bakarrikan Podemosen aldetik, Podemos adibidez jarri dezake horrelako planteamentuak nahiko, ez dakit, edo zailagoak gobernuari onartzeko, baina beste alde batetik ere, PNVek eta Junts beste planteamentu mota batzuk jartzen dituzte, ez? Hor dago jokua eta hau da tokatzen zaiguna, ez? Eta egoera hori da, eta gobernuak zer egin behar du, segurazki indar gehiago jarri negoziaketetan eta lan gehiago egin, ez? Hain muturreko planteamentuak balin badaude noski zailagoa dela, ez? Guztiei kontentatzea, baina gobernuaren zeregina da, beraz, ez dakit beste gai batzuen aurrean aurkezten duen edo adierazten duen
oreka hori hemen ere jarri beharko du, bere esperientzia guztiarekin jarri dezala martxan bai. Aurtengo aurrekonturik onartuko denik jada inorkeztu espero, datorren urtekoa dira izatekotan onartzeko aukera dutenak, hasi zarete gobernuarekin horiei buruz hizketan? Ez, momentu honetan ez, oraindik ez dago ezer, egia da guk nahiko landuta genuela, beste bisaiak egin dira, bertan bera geratu dianak, eta, bueno, ez gara zerotik hasten, baina ez oraindik, eta, bueno, eta gertatzen dian, ari diren gauza guztiekin ez dakit noiz, hasiko geran egia. Bata bestearen atzetik datozelako zuteak, ez da? Bai. Horrek guztiak, alegia, zute pila horrek baita ere autogobernuaren inguruko eztabaida legealdi hontan hainbeste espero zena utz dezake ezer ezean? Gertatu daiteke, horrelako gauza gertatzen dianien beste guztia bigarren maila batetara pasatzen da, eta gertatzen da, eta gainera guztiok ulertzen dugu normala dela. Orduan, espero dezagun gauzak normaltasun horretara egokitzea, balizko normaltasun batetara egokitzea, eta hor zintzilik dauden beste gai batzuei ere heltzea, ez hori da guk nahi duguna, eta saiatuko gara, horrela izan dedin. Azkenengo hilabete hauetan entzun ditugu adierazpenak, esanez estatutua eguneratzeko, autogobernua eguneratzeko aukera egon daitekela, aurtengo urtean agian akordioa lor daitekela Euskal Alderdien artean, eta gero Madrilen onarpena lortzeko aukera ere bai. Hor Aitor Esteban izan da, Madrilen sor daitezkeen oztopoen inguruan ere ohartarazpenak egin dituena, zuhurtzia eskatu du. Oztopori zenbaterainokoak izan daitezke? Kongresuan ikusten duzu girorik esate baterako Euskadiren nazio aitortza onartzeko? Nik ikusten dudana da hemendik, Euskal Herrian, horrelako adostasun batetara iristen bagera, eta adostasun hori irmoa balin bada, eta ondo lotzen bada, askoze gutxiago izango diala oztopoak, hori da. Orduan, nik aurrean eukiditzazkegun oztopoi, nik momentukoa ikusiko nuke ez da, eta pausos pauso egitea esan nahi du, lehendabizi hemen egin ditzagun gauzak, eta gero etorriko dira, eta gero eta indartsuago harrapatzen balin bagaitu, askoze hobeto eta askoze errexago aterako ditugu, botako ditugu aurrian ditugun oztopoak. Zer dakizu hemen ematen ari diren, egiten ari diren elkarrizketan inguruan? Bueno, bide honetik doazela, inoiz joan diren, baino bide hobetik dijoazela. Hori da, esan daitekena eta gero gai hauekin, tartean daudenak esan dute, Euskal Herria Bildutik ere esan da, diskrezioa mantenduko dala, hori dalako gauzak ondo joango direnaren seinale eta batez ere klabe batetako bat, gauza hauetan hain sensibleak direnak edo oraindik ondo lotu gabe daudenak eta ez dakit esamesa eta horrelako komentario maltzurrak ere sor daitezken gauza hauen inguruan ziurrak izan behar gara, ziurtasunakin jokatu eta diskrezio osoarekin. Nik uste klabea hori dela eta horrela dijoazten bitartean seinale ona izango dela. Eta hemen egiten diren aurrera pauso horien jakitun da Espainiako gobernua? Tokatu zaizu Espainiako gobernuarekin interlokuziorik egin beharra izatea, ze urratxe eman diren azaltzeko? Gauza horiek lehendabizi hemen daude, hemen tratatzen ari dira, hemen daude elkarrizketak eta hortik aurrera ikusiko da Madrilera nola eraman. Ez Madrileran ikustet azken momentuan joan beharko direla, egia da hemen PSE-erekin ere badaudela elkarrizketak, beraz agian PSE-ek pesoeri pasadio, informazioa. Aitor Esteban aipatu dugu lehen, zuhurtzia eskatu duelako eztabaida honen inguruan, diputatuen kongresutik alde egin du, orain Maribel Bakerok hartu du lekukoa bozera maletzan. Ez dakit EAJarekin harremanak kongresuan zertan diren, bi alderdi abertzalen arteko harremanak zertan diren, eta aldaketarik egon ote daiteken hor? Ez zait iruditzen aldaketarik egongo denik, onak dira harremanak, eta Maribel Bakerorekin ditugun harremanak ere onak dira, ez du zertan ezer aldatu beharrik, Maribel Bakero persona atsegina da, esan nahi dute gertutasuna mantentzen duena, eta uste gauzak bide honetik joango direla, bakoitzak
bere planteamentuekin, gauza batzutan koinzidituko dugu, eta Euskal Herriaren aldekoak direnak, ojala gero eta gehiago koinziditzen dugun, hori izango litzateke honena, beste gauza batzutan, badakigu planteamentuak desberdinak dira, gai sozialetan, gai ekonomikoetan, ez dugu bat egingo, baina beste guztian nik uste dut konpartitu ditzazkegula gauzak. Mertxe Izpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzegatik, hurrengo arte. Eskerrik asko zuei.